Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, superbotere hauek praktikatzen, espero dut baietz. Askotan aldaketak egin nahi dutugunean, gure erosotasun gunetik ateratzea kosta egiten zaigu. Oztopoak agertzen zaizkigu, bai egoera, bai agian familiaren aldetik, gure buruaren aldetik, baina mereziko ote du aldaketak gelditu eta erabakiko duzu aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia ederronetan dituzula erreminta guztiak superbotere hauek lantzeko. Eta superentrenamendu bat duzu ere web orrian, zure bizitza txikitatik sortzen hasteko. Ez galdu aukera. Imaginatu zure betiko lagunekin jada ez duzula egon nahi edo ez duzula inbeste denbora pasa nahi. Aldaketa horrek ziuraski agian burua uste bat baino gehiago ekarriko dizkizu, agian lagunak azerretu daitezkelako, edo familia lagunak dira, gurasoak lagunak dira, ze esango dute etxean, azkenean agian errezagoa da bere horretan jarraitzea. Eta ez hainbeste saltsa sortu eta zu zeu izorratzen jarraitu, ez? Bihotzak normalean badaki zer nahi duen. Eta egoera eta sinismen hauek gainditzen baditugu, indartsuagoak eta hobeto sentituko gara. Baina noiz egiten dugu aldaketa? Gehiago ezin dugunean, pila bat sufritzen ari geanean. Baina ez dugu zertan momentu honetara iritsi behar, lehenago ere egin daitezke gauzak. Agian, gai aldatuz, pendiente duzu edo nahi duzu Nintendoko jolas berri bat erosi, edo zapatilla berri batzuk, edo mugikor berri bat, edo liburu bat bilduma egiten aizealako, baina etzea gai aurrezteko. Eta agian, noiz egiten duzu honekin ezin dut jarraitu, agian juten batzea beti lagun baten etxea, eta bere Nintendo edo bere gauzak erabili. Baina egun batean, aprobetxategi deitzen dizute, orduan, lotxa horrek espabilatzen zaitu. Azkenean noiz hartzen duzu erabaki berria, adibidez lagunekin ez egotea inbeste denbora, daia asko molestatzen dizunean, hor egotea oso zaila egiten zaizunean, eta hor gainditzen dituzu iritzi ezberdinak, komentarioak agian min ematen dizutenak, edo etxekoek esaten dizutena, eta bar. Agian denok ezagutuko duzute kasu bitxiren bat, orain osasunaren kasuan, gaztetxo bati behin intzioten diagnosi bat, gaixotasun bat, eta gurpilauki batean geldituko zala. Baina berak, medikuak esandako erabaki horrekin gelditu baino nahiagozun, esfortzatu eta begiratu munduko zoko guztietan ea bazegoen inor hortaz sendatu zenik. Eta bilatu, lortu zuen askenean ze bidezan sendatzekoa. Eta sendatu zen, etzan konformatu esan ziotena. Eta esfortzu handia intzun sendatzeko, baina lortu zuen bere helburua. Hala ere bidean, oztopo edo tentazioak edukiko dituzu berriro aurreko egarara itzultzeko. Demagun, pausoa ematen duzula lagun berriak edo aurrekoekin hainbeste ez egotea. Baina agian, gurasoek ezberdin pentsatzen dute, ez gaituzte ulertzen, lagunak haserretzen zaizkigu, eta beldurra dugu bakarrik geratzeko. Hor dugu arriskua. Zuk argi eduki behar dituzu, zure arauak ez itzultzeko aurreko egorara. Noski, gustora egongo zaren lagunekin egotea. Argi edukitzea zer dan zuretzako lagun ona izatea. Zaila da
pauso berri hori ematea, baina gure ahalegin guztiak egiten baitugu, seguro laguntza ere jasoko dugula. Ze iruditzen zaizu? Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena gorputzek eskatzen degust, bai, martxa